Bai, hoixe. Kaixo, zer moduz? Hemen gaude berriz ere. Begira aurrera. Baina, kamara honetan ez dago inor? Horregatik ba. Erlojurik baduzu? Bai, poltsikoan. Atera ba. Hemen duzu. Eta orain zer? Ze ordu da. Auskalo? Ze ordu da? Ordu bata. Hortaz Txipren ordu biak. Eta Sudanen 3. Jakina, eta Kanariasen 12. Euskal Herrian ordu bata. Txipren ordu 2. Sudanen 3. Kanariasen 12. Ze ordu duzu? Ez dut erlojurik. Ze ordu da? Kanariasen 12 eta 4. Orduan hemen, ordu bata eta 4. Eta Txipren ordu biak eta 4. Eta Sudanen... Sudanen 3 eta 4. Kanariasen 12 eta 4. Euskal Herrian ordu bata eta 4. Txipren ordu 2 eta 4. Sudanen 3 eta 4. Aizue, ze ordu da? 3:30 Sudanen. Nola Sudanen? 3:30 Sudanen, eta hemen ordu bat aterdia. Beraz, Kanariasen 12:30. Eta Txipren ordu 2:30, ezta? Eta puntu-puntuan gainera. Sudanen 3:30. Euskal Herrian ordu bata eta erdia. Kanariasen 12:30. Txipren ordu 2:30. Egun da, Berdin, zer nahi duzu? mapa bai, hemengoa, Gasteizkoa? bai. Bai, berehala. Ara, txinarra. Eta gainera euskalduna. Zer ordu dugu? Geldituta dago. Orduri baduzu? Ez dut erlojuri. Zuk ere ez? Ez, nik ere ez. Zer? Ondatuta dago? Galdetu. Hemen duzu. Edeki, eskarik asko. Barkatu, zer ordu da? Pedera txiak, lauden kotxi.
Bai, sakurraren bibolina. Nola? Ez, errez. Ondo ibili Gasteizen. Eskarik asko, agur. Agur. Txinan, 9:00 gutxi. Ze ordu da? 9:00 gutxi. Txinan behar bada bai? Orduan hemen? Ordu bia 9 gutxi. Kanariasen hortaz, ordu bata 9 gutxi. Pilota. Pilotaria. Aizkora. Aizkolaria. Korrika. Korrikalaria. Orainzuk. Sagardoa. Sagardotegia. Aragia. Arategia. Euskara. Euskaltegia. Nor da hori? Galdetu. Nor zarazu? Erantzun. Galdetu. Erantzun? Galdetu. Erantzun. Hiri zaharra. Hiri haundia. Hiri oso haundia. Esku garbia. Esku zikina. Zapata garbiak. Zapata zikinak. Kotxe zikina. Kotxe garbia. Osoa? Erdia. Laurdena. Erdia ez gutxi da, osoa jarri. Osoa. 3 laurden. 2 laurden erdia. Laurden bat. Gaur. Gaur ze egun da? 11. Ze egun da gaur? Osteguna 12. Eneko, hurbil dago. Eta Joseba, urruti. Hurbil. Urruti. Hurbil. Urruti. Hau? Ez. Eta hau zer moduz? Ez. Zuloa du gainera. Beste bat. Ez, beste bat ez. Eta berandu da gainera. Mutil ederra. Bai, eta diru asko du gainera. Ondatu. Telebista, ondatuta dago.
Konpondu. Telebista konponduta dago. Ondatu. Ondatuta. Konpondu. Konponduta. Ondatu. Ondatuta dago. Konpondu. Konponduta. Gelditu. Geldituta. Gelditu. Geldituta. Gelditu. Geldituta. Altxa. Venga, altxa. Altxa! Altxa! Pozik. Haserre. Pozik. Haserre. Haserre. Pozik. Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Zer da hau? Erlojua. Erlojua. Jakina, gaur orduak. Tira! Kaixo! Bai, aspaldiko. Patxi, ez da? Bai, ona. Hemen duzu erlojua. Ordu biak dirala? Ez, geldirik dago, baina konponduta, lasai. Ze ordu da? Bostak. Ordu bata da. Ordu biak dira. Hirurak. Laurak. Bostak. Seiak. Zazpiak. Zortziak. Bederatziak. Hamarrak. Hamaikak. Hamabiak. Eta orain, bostak eta laurden. Ongi. Zema da? 1900 peseta. Aizu, zenbat balio du erloju horrek? 70.000 peseta. Oso erloju ona da. Begira. Ordu bata eta laurden. Ordu biak eta laurden. Hirurak eta laurden.